Kaixo, Bilboko portuan gaude. Gertu dagoen arren gutxik daki barruan zer gertatzen den. Eta hori ezagutzea da gaurko plana. Izan ere, aparteko mundu bat da portua. Hiri handi bat. Kontrol bereziak pasa behar dira sartzeko. Kale eta etorbideak daude, arau propioak dauzka. Makina ikusgarriak aurki ditzakezu. Urrutitik etorritako merkantzia eta pertsonen joan etorria etengabekoa da. Gaurko bisitak merezi du. Has gaitezen! Kaixo handima, bueno, toki ederrera ekarri gaituzu, ezta? Bilboko portua ikusteko. Ikusgarria, benetan, ezta? Bilboko portua dekona da, edo hori desberdintasuna da, jarduerak desberdinak deko guzela, hemen barruan, ezta? Ez bakarrik deko guz igual kontenedoriko terminala handi bat, baina deko guz jarduera desberdinak. Hori da, deko gu energia, industria eta gero logistikako terminalak. Hori, beste portuak ikusita, desberdinak dira. Anitza esango dugu, hiri bat dela esan dut horra hasieran, zer gertatzen ari da, momentu honetan, hiri honetan? Bueno, operazio oso desberdinak. Hemen portuan deko guz igual, hemen atzean deko guz merkantzia generalak, hori dira merkantziak ez doazenak kontenedore barru baten, gero deko guz kontenedore hemen terminalak. Asko eta asko gainera. Eta gero hor portue handitzen ari den lekuetan edo terminaletan, deko guz operazio berriak esate baterako. Hori da, operazio esate baterako RORO, hori da roll on roll off, grupilekaz sartzen direnak barkuetatara, eta gero bebai deko guz industria, ferriak, eta gero gure energiko gunea, ez da Petronor, Gaza, energia sortzeko, elektrizitatea sortzeko beste terminala bat. Hori guztia gertatzen da, etengabe, ez da, eguneko 24 orduetan. Hau ez da, honek ez du lorik egiten, hiri honek. Hemen egunero lan egiten da, hemen ez dago jaiik, eta azkenien barkuek sartzen eta joaten dira, eta hemen dauz beti lanean. Digitalizazio teknologiak hemen muinera erabiliko dituz, ez da? Guk esaten dugu, guk dekoguna leio bat, eta hor sartzen dugu datu guztiak, eta komunitate guztia sartzen dauz hori datuak. Eta hori da, interneta, inteligentzia artifiziala erabiltzen ari gara, azkenien sarrera kudeatzeko hobeto, eta hori gauzak azkenian laguntzen duzku, hau hiri dana, harin eta hori jarduerak harin joatia. Grabatzen hasi aurretik esan duzu hemen, hor behan dagoenak txikia ematen duela, baina gero bera jasten zarenean handia bihurtzen dela, ez da? Hametik ikusten da apurtxo eskalak engainatu egiten du pixka bat. Asko. Joaten zarenean terminala bakotxara, konturatzen zaren, ze handia den hemen goitik ikusi dugun hiria, orain behetik ezagutuko dugu, ez da? Joango gara. Joango gara? Bueno, guazen, handima. Ekaitza dagoenean itsasontziak seguruago daude portuan? Ez beti.
Sarritan entzuten dugu arrantza flota portuan amarratuta geratu dela, ekaitz arriskua dagoelako. Horrek pentsarazten digu portua dela leku seguruena ontzientzat, baina segurtasuna portuaren ezaugarri fisikoen araberakoa da. Itsasondo arrokatsuek, arrezifek, olatu handi edo haize bortitzen aurrean, babesik gabeko lekuek arriskuan jar dezakete itsasontzi bat, naiz eta portuan amarraturik egon. Kasu horietan, batez ere itsasontzi handiek, itsaso zabalean geratzea erabakitzen dute, izan ere, ekaitzak jasateko eraikitzen dituzte. Itsasoa da, nolabait, haien habitat naturala. Bilboko portuko gidarien amarralekua da hau. Bizkaia zubiaren ondoan dago, Portugaleten. Portuko gidarien zeregina da, portura sartu edo portutik irten nahi duten barku guztiei laguntza ematea. Berez ez dirudi oso lan zaila, barkura hurbildu, ontzira igo eta zubian kapitainari itsasontzia amarratu arteko edo irten arteko aholkuak ematea. Gidarientzat eguneroko eginkizuna da Bilboko portuan joan etorrian ibiltzea, baina kanpotik datozen barkuentzat ez. Itsasoan distantziak oso handiak dira, bai portura heltzen zarenean, ja lehenengo Bilboko portuko sarrera ja 5 metroko zabalera dauka. Orduan ja hor ja kapitainak barku handiak dira, 300 metroko barkuak izan daitezke, eta ja sarrera ikusten da benean ja esaten da, epa, a ber. Normalean, portuko gidari bat, pilotua eta haren laguntzailea joaten dira praktikoen lantxan. Gaur, Aitor ere, gidarien arduraduna, tripulazioaren parte da. Itsasorantz doazela, ezker eskuin begiratuta nasak ikusten dira. Nasa horietako bakoitzean, aktibitate desberdinak daude. Portuak baditu maniobratzeko bereziki zaila egiten duten ezaugarriak. Bere ezaugarriak dauzka, portu oso handia da, daukaguan Punta Luzerotik, Txas Museora arte, itxelesko distantzia dago, orduan muelle pilo bat dagoz, eta neguan bere itxitasuna dauzka, hemen Kantauri itsasoan gaude, olatuak daude, haizea dago, eta, bueno, ez da porturik errezena. Portuaren ezaugarriak ezagutzeaz gain, gidariek beren lana behar bezala egiteko, oinarrizkoa da maniobratu behar duten barkua ondo ezagutzea. Zenbateko luzera eta erruna dituen, lema nolakoa den, motorra, zenbat elize dituen eta non. Horren arabera erabakitzen dute atoiontzirik erabiliko den ala ez, eta erabiltzekotan zenbat eta nola. Dagoeneko hurbildu dira Sakizaiakuin itsasontzira. Panamako bandera du, 229 metro luze da eta 32 zabal. Zerealaleak daramatza. Ricardo, portuko gidarietako bat, harremanetan jarri da barkuarekin. Bezperatik dauka barkuari buruzko informazio guztia. Badaki nola jokatu behar duen barkura hurbiltzean, nola sartu behar duen portu barrura eta non amarratu behar duen. Hala ere, itsasoa apur bat mugitua dago, eta ez da Sakizaiakuinera sartuko, barkua berak nahi duen moduan kokatu arte. Badoa gora, barkura igotzeko modua harrigarria da. Eta holan daramatzagu urteak eta urteak, eta hori da biderik seguruena, naiz eta ez iruditu, jente askok esaten dozta, eta arnesik ez tozu irabiltzen, eta segaitik ez hasi lotuta, eta biderik seguruena momentuz, eskilara hori da. Hello, good morning, thank you, hey, sir. Ricardo dagoeneko barkuan da. Marinel batek barkuko kapitainaren gana eraman du eta berehala hasten dira barkua barrura sartzeko maniobrei buruzko xehetasunez hitz egiten. Speed 5.4 knots,
Engine is slow, death slow. Kasu honetan, maniobra egin ahal izateko 4 atoiontzi erabiliko dituzte. Itsasontziaren motorra une oro martxan dago, maniobra errazteko, baina atoiontzien indarraz mugituko da. Barkuaren ondoan, atoiontziek txikiak dirudite, baina indar handiko itsasontziak dira. Gatika atoiontziaren motorrak adibidez, 3.808 zaldiko potentzia du eta Void Water Tractor motakoa da. Hau da, krosko azpian dago eta edozein norabidetan tira egin dezake. Dagoeneko itsasontzia amarralekura sartzen ari da Ricardok lagunduta. Instrukzioa kapitainari eta remolkadori be bai. Berak danak koordinatu egiten dau, barkua segurtasunez joateko bere lekura. Perfectamente ezautzen dabe portua, maniobrak be ezautzen dabez, orduan askotan ja automatiko doaz ja patroio zona dira, eta berarien laguntza ezinbestekoa. Kargaontzia lotu dute dagoeneko, baina gidarien lana ez da amaitu. Barku gehiago daude portuan sartzeko zein irteteko zain. Guztira 17 lagun dira zeregin honetan, 3 lagun txanda bakoitzeko eta 12 orduko txandak eginez. Eta lanak ez du etenik, portua ez delako inoiz ixten. Rorro hemen iztegi propia duzu, ez zer esan nahi du rorro horrek? Bueno, rorro da roll-on, roll-off, hori gurpilekaz sartzen direz kargak barkura, eta hemen ikusi aldugu rampa, ezta? Hemen itsasontzi etorten da, beri purdia edo popa hemen konektatzen da, eta hemetik aurrera sartzen direz karga guztiak gurpilagaz. Eta orain gauden toki hau egitura flotagarri bat. Flotagarri da, hori da, mugitzen da apurtxu bet hori orgura emoteko, eta apurtxeko esebez, eta azkenean hori da bere karakteristika, ezta? Zer nolako merkantziak edo materialak sartzen dira sistema honen bidez? Bai, gehienez remolkeak, kamioezko remolkeak sartzen dira, eta gero mafiak beste plataforma bat den gurpilekaz daukanak, eta hori merkantzia goian imintzen da, eta hori berezitasuna hori da. Danak gurpilekaz sartzen da, eta beste mugitzeko mota desberdina bat da, eta hemen, gehienez batez azkenien kamioek sartzen dira. Zenbat terminal daude, eta hemen mundu guztiko gauzak etorriko dira, ez da? Bai, portuan daukaguz 4 terminala, merkantzia orokorrako 2 terminalak, bat hori kontenedorak egiteko, eta beste bat da, hau da, terminala polivalente, edo hemen ez bakarrik rorro, baina beste merkantziak bai mugitzen dira, baina gehienez rorro mugitzen dira, bai. Hemen kamioia astunak ibiliko dira, ez da? Eta proiektuak eta karga azkenien oso astunak, eta guretzako oso garrantzitsua da, hau ahalmena daukala edo zein karga kargetako. Horaz, atzan jartzen du, 250 tona arteko pixua, ari eusten dionek, ez da? Bai, Euskal Herrian azkenien egiten direz merkantzia edo makinak oso handiak, pisutsuak, eta hori da gure berezitasuna. Edo zein kargatzea, dekona, pisua dekona kargetan dugu, eta hori, halako tresnak erabili behar dugu. Urtero, milaka eta milaka merkantzia itsasontzik zeharkatzen dituzte munduko itsaso eta ozeanoak, portu batetik bestera. Aldez aurretik jakitea horietako zenbatek izango duten helmuga Bilboko portuan, lagungarria izango litzateke trafiko horren kudeaketa errazteko. Zehatz mehatz jakitea ez da posible, baina bai aurreikuspen bat.
Horretan ari dira Mondragon Unibertsitateko Business Data Analytics graduko ikasleak. Proiekzio bat egin dute, urtean zehar Bilboko portuaren merkantzia trafikoa zenbaterainokoa izango den aurre ikusteko. Berez, hor gure proiektuak funtzionatzen du erronken bidez, ez da, hau da, ikasleek erronka batzuk dauzkate, gero ezagutzak barneratzeko eta ezagutzak ere plazaratzeko. Hau berez urtero egiten den gauza bat da, baina beti ere portuak lehenengo urtean egin zanean ikusi zuen berarentzat ere, interesgarria zala guk interes handi ikusten dugu portuarentzat erronka hau egitea, eta orduan azkenean bion arteko win-win antzeko bat izan zen. Proiekzioa egiteko erabiltzen diren programa informatikoak eta algoritmoak elikatzeko, Bilboko portuak ikasleen esku jarri zituen aurreko urteetako datuak. Baina beste aldagai eta faktore batzuk ere sartu dituzte ekuazio horietan. Alde batetik bai portuko trafikoa, haiek emondakoa, eta beste aldetik aldagai makroekonomikoak. Azkenean kontekstu moduen hartzeko, da trafiko historiko horri momentuko egoera hori pizkaten moteko. Azkenean gure aurreikuskapen horiek Errusiako gerrari buruz, Amerikako estatu batuen arantzelei buruz, eta horrelako aldagaiak ere kontutan hartu beharko dituzte. Bi datu mota horiek egonda, alde batetik makrokontestuko datuak eta gero bestetik merkantzien datuak herrialdei begira eta bar, hor ja landu daiteke alde batetik herrialdearen egoera kontutan hartuz, hor ja ikusi daitezke hainbat erlazionamendu, gero ja berez lantzeko merkantzia hauek nola mugitzen diren, nora ze tendentzia egondan, joera hauek egonkorrak izan ote diren ala nahiko aldakorrak izan diren. Egoera geopolitikoak eragina izaten du merkantzia trafikoan hortaz, baita kontrolatu ezin diren beste aldagai batzuek ere. Hori dela eta emaitzak errore margin bat du. Orokorrean errore margina badago, ze azkenean aldagai makroekonomikoekin hau beti gertatzen da. 5%koa agian nahiko txikia dela gure teknikak erabiliz eta portuari ere erabilgarri izaten zaiona. Ikasleek ondorioztatu dute adibidez, Bilboko portua dela, Erresuma Batuko merkantziak Iberiar penintsulan itsasoz sartzeko ate nagusia. RORRO sistema ezagutu dugu lehen, eta orain portuetan edatuena dagoen garraio sistema, edukiontzien. Edukiontzien terminalan gauz, bai? Asko eta asko, ez da? Nire behitzat ikaragarria iruditzen zait, kopurua. Bai, guk esaten dugu, hau da edukontziak ondartza edo playa, hemen mugitzen dira edukontziak danak, eta kargetan edo eskargak egiten ari dira, hemen batzen dira kontenederoak, etorten dira edo kamiones edo trenes, eta harinari playara edo ondartzara joan, eta hortik aurrera barku hartu. Kopuru bat emango zen idake zenbat mugitzen den urtean? Urtero 1,5 milioi mugitzen dugu. Gure dugu hori baino gehiago mugitzea, baina hori da gaurko kopurua. Edukiontzi bakoitzan non dagoen momentu oro jakin daiteke? Non utzi dut alako? Bai, edukiontzia bakoitza deko bere lekua, eta azkenien deskargatzen da automatikoki nondik hartzen duzu hori edukontzia, non gordetzen da, eta edukontzi bakoitza badeko bere lekua. Identifikatuta dago, ez da? Nola izaten da? Sistema edo modu hau, nola funtzionatzen du? Badatoz, etengabe ari dira kamioia sartzen? Bai, badeko bere zenbakia, edukontzia bakoitza, hori irakurtzen da automatikaki, hori makinak dauz. Hori ikusten ari garen arku horretan. Ate digitalak edo zer hori irakurtzen dabe hori zenbakia, eta hori zenbakia azkenien gordetzen dabe ordenagailuan edo leku bakoitzan, eta hori non gordetzen dabe bai irakurtzen da, eta azkenien kargetan da sistema. Metalezko egitura erraldoiek marrazten dute Bilboko portuko odeiertza. Garabiak dira, zamak igo, jaitsi eta mugitzeko erabiltzen diren makinak. 40tik gora daude nasa ezberdinetan banatuta, eta portuko logistikarako ezinbestekoak dira. Hain zuzen ere, 2023ko azaroan, 6 portiko garabi berri instalatu zituzten kontainerren nasan.
Kontainerrak mugitzen dituzten garabiak berariaz diseinatuta daude kontainer itsasontzietara eta bi sototan lan egin dezakete aldi berean, kontainerrentzako diseinu espezifikoarekin. Garabi hibrido ekoeraginkorrak dira, 140 erregai fosil gutxiago kontsumitzen dute. Egiturek 135 tonako pisua dute eta 51 tonako karga 18 metro baino gehiago igotzeko gai dira. 35 gainerako zamalanak egiteko luma garabiak erabiltzen dituzte. Ez dira portiko garabiak bezain azkarrak, baina karga astunagoak mugitzen dituzte. Azken urtetan, garabi zaharrak modelo berriekin ordezkatzen ari dira. Helburua da potentzia eta eraginkortasuna irabaztea eta portuaren gaitasun operatiboa handitzea. A partir de principios de la década de los 2000... 2000-garreneko hamarkadaren hasieran, garabi elektrikoak ordezkatzen hasi ginen. Oso azkarrak ziren, baina muga bat zuten. Asko jota 12-15 tona altxatzen zituzten. Garabi mugikor berri hauek, askoz ere pisu handiagoak altxatzen dituzte. Capaces de levantar cantidades de peso muy superiores. Garabi berriek gasolioarekin funtzionatzen dute. Halere, daukaten teknologiagatik, erregaiaren kontsumoa 126 aurrezten dute. Gainera, isolamendu mekanikoko sistemak dituzte, kutsadura akustikoa txikitzeko. Pixkanaka, prototipo berrietan elektrifikaziorako urratsak ematen ari dira. Gaur egun zama handietarako ez dago alternatiba elektriko eraginkorrik, baina bai beste merkantzietarako, kontainer ontzietarako garabiak eta beste proiektu batzuk daude, eta horietan badago aukera garabi elektrikoetan. Garabiak eta beste proiektu... Hain zuzen, solteko gaietarako erabiltzen diren portuko bi garabi handienek 100 gora tona jasotzeko gaitasuna dute. Horretarako, koilara berezi bat eransten zaie, zabalik dagoenean 58 metro karratuko azalera hartzen duena. Estas grúas normalmente tienen unas capacidades en torno a las 100 toneladas. Garabi hauek normalean 100 tona mugitzeko ahalmena dute, 20-50 metroraraino. Bilboko portuan dauden potenteenak 150 tona mugitzeko gai dira 20 metrotara. Eta edozein zamarekin egin dezakete lan, gailu egokia erantziz gero. Adecuados como con cualquier tipo de carga general. Mugitu behar duten merkantziaren arabera, garabiari osagarri bat edo beste erantziko zaio. Utilizamos principalmente 4 aparejos diferentes. 4 apareju ezberdin erabiltzen ditugu, solteko gaietarako koilarak. Gai handietarako, txatarra eta harriak esaterako olagarroak erabiltzen ditugu. Laranja azal moduko bada eta neurri handiko merkantzia harrapatzen duena. Gainera, kakoa jarri daiteke eta horri bestelako tresnak gehitu. Kateak edo zingilak merkantzia eusteko. Edo kontainerrentzako sprider bereziak. Sprider automatikoak, garabiak bere kabuz har dezan kontainerra. Que hacen que la grúa pueda coger por sí sola un contenedor. Zerealak, hondarra eta metalurgiako piezak dira, garabi hauek mugitzen dituzten ohiko zamak. Baina zer gertatzen da, pieza erraldoiak mugitu behar direnean. Hoy en día es cada vez más habitual y ocurre en todo. Gaur egun, gero eta ohikoagoa da 200, 300 edo 400 tonako piezak mugitzea. Adibidez hemen, Bilboko portuan, bertako fabrikatzaile batzuk 1500 tonako piezak egiten dituzte. Eta horretarako, saretazko garabiak erabiltzen dira, kontrapisu bereziak dituzte. Oso gutxi daude Euskadin eta behar denean ekarri eta erabili egiten dira. Se trae una grúa de esas características y se utiliza. Oso gutxi daude Euskadin eta... Garabi hauek izena ematen dien sareta egiturak zama banatzen laguntzen du eta karga handiak jasotzeko gai da. Garabi mota bakoitza zamaketa lan jakin baterako erabiltzen da eta guztiak ezinbestekoak dira Bilboko portuko zamaketa lanak egin ahal izateko.
erregaien terminalera etorri gara. Bai, bueno, hau da energetiko gunea, portuko energetiko gunea, eta hemen deskargatzen dira krudoa edo petroleoa, gaza be bai, eta gero tuberiatik joten da edo errefineria edo gazako terminalara. Horaitxe bertan, petrolioariko dira, deskargatzen. Bai, Ontziorik ez hor da. dauz deskargatzen, eta gero tuberiatik dauze konektatuta, eta ametik joten dira errefineria, eta hori errefinerian egiten diren gasolinak, diesel, produktuak. Gure kotxe botatzen dugunak, elektrikoak dituztenak ez, baina... Bueno, elektrikoa, bai, sortzen dugu elektrizitatea, hemen dugu BB, baia Bizkaia elektrizitatea, eta gaz, bai, elektrizitatea egiten da. Hemen pilatzen da. Gaz naturala etortzen da. Bai, hor dago gaz naturalako tanke handiak. Handi horiek. Bai, eta gazer itxasuntziak etorten dira ara, eta hemen almarazetzen da hori gaza, eta ez bakarrik gure hirietara bota, baina bai, hori elektrizitatea egitea. Sortzeko, beraz, energia da hemen protagonista, ez da, eta Bilboko portuaren etorkizuna gune honetan ari da oraintxe eraikitzen, ez da, zergatik? Hemen dauz inbertitzen beste energiak sortzeko etorkizunean. Hori da, Adibidez? hidrogeno berdea, bai, CO2 likido esportazioak egiteko, eta bai, hori elektriko komunitatea bat egiteko, energia berdea, eta hori hidrogeno berde sortzeko, gure industria deskarbonizatzeko, eta bai, eskala handi baten egitea, eta esportazioak egitea Europara. Oso ondo ba, Dima, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bukatu dugu, merezi izan du, baietz. Inoiz edo oso gutxitan ikusten diren tokiak eta ekintzak erakutsi dizkizuegu. Adibidez, Estatu Batuetara abiatzera doan gasontzi baten aginte zubira igo gara Portuko gidariarekin batera. Neurri batean gaurko saioa egiten dugunaren adibide ona dela esan daiteke. Normalean ikusten ez dena erakusten saiatzen gara. Datorren astera arte, agur!